www.radiogoccia.info. Ekintza oso paketsua izan zela martxoaren 8koa eta gehiegizko erantzuna jaso genituen, irustez komunikabide asko zirela eta beraien grabaketan ikus daitekela argi eta garbi inolako erasorik ez dela zela izan gure partetik eta egin zuen poliziak zuen izenik. Prozesu honetan saiatu gara elkarrizketa eskatu dugun argitzeko eta bertan bera usteko prozesua, baina presidentziakoekin, edo zein ez bakarri Maria Txibiterekin, baina ezinezkoa izan dela bakarrik harremanetan jartzen gintuzten polizia berarekin. Obango esan genuen hori ezen interlokutorea. Ez genuen sinisten iritsiko zela deklarazera eta bertan bera gelituko zela. Historia hau, baina ikusi duzuenez, ona etorri gara. Daramagu pandemia iraun zuen bitartean saiakerak egin ditugun gure proposamenak helarazteko ideia ditugula orain denok esaten dutela gurekin bat datozela bizitza jarri behar dela erdigunean zaintza garrantzitsua dela baina gero urrats esanguratsuak ez direla ematen eta hitz onak besterik ez dugu gu ditugun proposamen zehatzak eta hoiek jakinarazi dugu martxan gobernuak martxan jar ditzan. Ezkerra mugimendu feministak indartsua dela eta gu jarraituko dugula gure borroka benetan gure helburua lortu arte.